Alda que su mini amenta y mía y te lo encastro y te raco, calzari el carteac, book trailer, leía que taren, a mí cagaren, e hice antora tu duela. Parte hartu nahi duzu? Zer entzain zabe? Amabi eta amasi urte bitarteko gaztea bazara, animatu eta parte hartu liburu gaztea lehiatetan. Nola? Proposatutako liburu bat irakurri, gioi on bat egin eta zun nahi duzun book trailerra sortu. Zalantzaren bat, behiratu gure webguneko bideo tutorialak. Osatu launakako taldeak eta ekin lanari sariak oso potoloak dira. Aurten norbanakako kategoria dago TikToken, arin eta errez. Boktrailerra entregatzeko azkenen goguna, 2023ko martxoaren 3a da. Animo! Urrengo txandako liburuak horako dira. Bi abentura eta modio bat, Hormak, itxasoaren atea eta gezurra. Irakurritzazue, eta ondoren buktrailerra egin. Liburu bat irakurri, gidoien bat prestatu, sakaturrik, eta parte hartu. Tra, egin zure buktrailerra.